datu bat emango dizuet. Europar Batasunak egindako txosten edo ikerketa baten arabera, Espainiar Estatuko herritarren 185ek, 185ek uste du politikaren artean ustelkeria edatuta dagoela. Nik orain luzatuko dizuetan galderak ez dauka Europako txostenarekin edo ikerketarekin nolako zerikusirik. Askoz ere xumeagoa da eta kalean entzuten dena. Eta segurazki zuek ere entzun izango duzuena. Politikariek ez daukate lotxaren arrastorek. Hori askotan entzuten da eta orain Alderdi Popularra puri-purian dagoenez, atrebentziaz, Laura Garrido Anderea, zuri lehendabizi galdera. Ba al daukazue lotxarik? Bueno, nik uste dut hemen ulertzekoa da, herritarren haserrea, ez? Guztiok nik behintzat hemen nagoenez, esan behar dut haserren nagoela, naskatuta, eta ulergarria da guzti hau, ez? Azkenean, bueno, krisi ekonomiko, krisialdi baten aurrean gaudenez, jendea gaizki pasatzen ari da, ez? Eta alde horretatik ustez ulergarria da gizartearen haserrea, eta ni behintzat herritar bezala ere haserren nago, eta Alderdi Popularraren kide bezala, eta bereziki Euskal Alderdi Popularraren kide bezala oso haserrenago. Bueno, hemen harrapatu dituzte esan dezakegu. Alde horretatik, bueno, behintzat albiste oso positiboa izan da, ez? Lapurrak, bueno, gero ikusiko dugu zer gertatzen den, eta botere judiziala, epaileek adieraziko dute, baina printzipioz harrapatu dituzte, eta uste dut hori albiste ona dela, eta egin behar duguna da, alden azkarren, dena jakitea zer egon den, eta gero neurriak bideratu behar dira, neurri zehatzak hau berriro ez gerta dadin, eta hor uste dut denok ardura garrantzitsu bat dugula. Beste hoze uste duzu, eh? Bueno, nik uste dut oso lorgarria dela jendeak sentitzen duen eta adierazten ari den nazka sentsazio eta ezin egon hori, ez? Hortik aurrera nik uste dut askotan ez dela bakarrik korrupzio kasuak gordinak importanteak eta grabeak izanik, batzutan nik uste dut jendearen nazka baita ere dela politikatik nola erreakzionatu dugun ikusita. Hau da, gauza bat grabea da, baina hartu den erreakzioa ez da bat ere autokritikaren arrastorik izan, ja gauzak oso modu gordinean agertu direnean orduan hasi gera, eta barkamena eskatzen, baina kontua da urtetan eta urtetan, eta gaur orain krisialdia aipatu du Laurak, eta egia da krisialdiak nolabait ere sentsibilizatu egin gaituela, baina orain agerian agertzen ari diren kasuak gertatu dira garai oparoetan, ez? Eta orduan kontua da nola erreakzionatu dugu horrelako gauzak agertu diren bakoitzean. Erreakzionatu dugu bestearen begian behatza sartzen eta besteari zu gehiago esanez eta bakoitzak bereari begiratu gabe. Eta nik uste dut politikariok ardura bat baldin badaukagu dela gurean gertatzen denean hortan batipat gure alderdietan alako gaitasunik baldin badaukagu hortan erreparatu dezagula besteengan baino. Ze bakoitzak badu nahikoa bere. Ustelkeria kasu hauek direla eta Zipristinak alde guztietara ailegatu direnez, ez dakit politika munduan gehien sartuta zabiltzatenak, Mari Eugenia, Gorka, Unai, politikari izateaz, Mari Eugenia, lotxa sentitu duzuneren batean? Jo, nik ez. Politikari izateagatik lotxa sentitu? Ez. Nik uste nire politikari... Oitura dagoelako azken batean badak izan, denak zaku berean sartzea. Politikari gehienak, politikari baldin magea da, bentsatenik ezagutzen ditutenak, eta maila xumeenetatik azita, herrietako zinegotzietatik, neu, magina bat urtetan zinegotzi izan dagoa naiz, orain ere bai, momentu honetan, ba, sartzen direla honegin beharrez, herrigintzan jarduteko asmoz, ba, zerbitzu bokazio batekin, eta nik usten dut hori hemen Euskadin nabarmena eta orokorra dela. Espainia eta Euskadi nik enituke inola ere zaku berdinean sartuko, eta behar bada aurrenengo minututik egineko nuke desberdintasun hori. Badakigu politikaren materia prima pertsonak direla. Politikariak zerbait baldin badira denok ere alderdi desberdinetakoak edozein lekutan gaudela pertsona geha. Eta pertsona dauzkagu gure handitasunak eta baita gure, en fin, ez da egin nola esan, gure itxusikeriak ere batzuetan, hori ezinbesteko izaten da, baina orokorrean nik usten dut politiko izateagatik lotxa ezin dela sentitu, naiz eta etortzen deten komunikabideen eta gertatzen ari denaren aurrian, eta komunikabideetan egunero ikusten dugunaren aurrian, jende asko oso haserre egon.
Jorratuko dugu gure kasua eta inolako intentziorik gabe ez dugu alderaketarik egin nahi. Neurri batean gainera gertatzen ari diren horiek Espainian gertatzen ari dira eta distantzia batekin bizi dituzu behar bada, baina badakizue zein den herritarren ohitura txarra askotan. Zerbait gertatzen denean danak zaku berean sartzen dira eta horregatik nioen neurri batean ea zuen ogibidea zalantzan jarri ote duzuen edo horrelakorik pentsatu aldu zuen. Bueno, nik eskatuko nieke herritarrei pentsatzea eta ikustea zer gertatu den azkeneko urte hauetan Espainia osoan eta ikustea non dauden eta nortzuk diren arduradunak, eta nik uste dut momentu hauetan importanteena ez da barkamena eskatzea, baizik eta ikustea zer egin duen alderdi politiko bakoitzak azkeneko urte hauetan, eta denok ikusi dugu, denok oso ondo ikusi izan dugu, nola alderdi politiko haundiek, alderdi politiko zaharrek esan dute ustelkeria ez zegoela eta ez zen egin behar ezer ustelkeriaren kontra borrokatzeko. Ez bakarrik hori, baizik eta egin dutena izan da bere ustelak bermatu edo babestu, hori da egin dutena. Esan digute ustelkeria ez zegoela eta kasuak agertu direnean ez dute ezer egin, hori da arazoa. Ez da asuntua orduan barkamena eskatzea edo eskatzea herritarrei, baizik eta zer egin duten alderdi politiko hauek azkeneko urte hauetan. Unai? Nik uste dut, arazoa ez dagoela politikan bere horretan. Baizik eta dagoela politikari batzuen gan, eta politika egiteko eredu konkretu batzuetan. Egia da, orain ezagutzen dugun sistema politiko honek, behar bada bultzatu edo elikatu egiten duela ere alako praktikak. Ikusi besterik ez dago, estatuan zein edatua dagoen korrupsioa, eta zentzu horretan bai esan dezakegu sistemak berak hori elikatu edo nola baiteko zigor gabetasunez ere erantzuten duela alako kasuen aurrean. Baina, bueno, nik beste alde batetik gutxienez gure posiziotik, eta ni politikaria baino Ezker Independentistako militante bat konsideratzen naiz, nik ez dara matzat bi urte politikatik kobratzen, nola baita esateko, eta badara matzat hogeita bi, hogeita iru urte militantzia politikoan, eta nik uste dut azken batean bakoitzak politiko izaera hori edo politikan jarduteko hartzen duen perspektibatik datorrela kontua. Ezker Independentistako kideok behintzat, eta gorkak esaten duenaren arira, ikusi besterik ez dago, edo ikusten baldin badugu, eman diren korrupsio kasuetan, ze alderdi egon izan diren implikatuak, uste dut guk zentzu horretan kanpo mantendu izan garela.